Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoan, Mason taldeko Aiart eta Unai izango ditugu taldearen nondik norakoei buruz hitz egiteko. Ondoren, Musikagune proiektuko Miguel eta Inigo izango ditugu hemen, ekimenaren inguruan hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1915ean, Armeniarren aurkako genozidioa hasi zen Otomandar Inperioan. Lehenengo mundu gerra betean, gauez Istanbulgo 600 armeniar exekutatu zituztenean hasi zen dena. Hilabete gutxian, Inperioko Armeniarren 2 heren desagerrarazi zituzten. 8 urtean, 1923 bitartean, 1,5 milioi inguru armeniar hil eta beste milioi bat inguru deportatu zituzten. Heriotzaren martxetan, Siriako desertuetan barrena. Turkiak oraindik genozidioa ukatzen du. Urtebeteren buruan, 1916ko apirilaren 24an, Irlandako Errepublikaren independentzia aldarrikatu zuten 1500 kidek, Britania handitik aparte. Irlandako independentista eta langile mugimenduko taldeek Dublineko hiriguneko hainbat eraikin okupatu eta Errepublikako behin-behineko gobernua osatu zuten. Armada Britaniarrak matxinoak errenditzera bultzatu eta buruzagiak fusilatu zituen. Udaberriko altxamendua edo Easter Uprising hasi zen. 5 urteren ondoren, 1921ean, Argia astekariaren lehen alea argitaratu zuten Donostian. Euskararen pizkunde garai indartsua zen. Euskararen aldeko erakundeak sortzen ari ziren, Eusko Ikaskuntza eta Euskaltzaindia kasu. Baita lehen ikastolak ere. Gipuzkoako euskaldunen hedabide izateko asmoz sortu zen astekaria, Ipar Euskal Herriko euskualduna eredu hartuta. Gregorio Mujika, Bitor Garitaona India, Ander Arzeluz, Ambrosio Zatarain eta Ricardo Leizaola izan ziren sortzaileak, eta Primo de Riveraren diktaduran irekita irautea lortu zuen. 27an, euskarazko lehen komiki aldizkaria plazaratzea lortu zuten, Txistu. Arrakasta handiko aldizkaria izan zen, astean 10.000 ale saltzera iritsiz. Errepublika garaian euskal nazionalismoranzko joera indartu zuen, baina 36ko gerrak isilarazi zuen. 1963ko apirilaren 24ean, escribir en vasco, sin previo permiso, es ya un desacato a la unidad de España, adierazi zuen fiskalak top deitzen zitzaion Tribunal de Orden Publiko epaitegian. Bertan epaitu zituzten Jon Aizpurua, Jose Ramon Luzarraga, Guillermo Mariñelarena eta Rufino Aedo, etaren paperak idatzi, multikopiatu eta zabaltzeagatik. Euskaraz eta gaztelaniaz editatutako etaren egunkari bat zabaltzeagatik epaitu eta 6 hilabeteko kartzela zigorra ezarri zieten. Autopsiarako frogak liburuan, Koldo Izagirrek jaso bezala, data ez da historikoa epaiketan akusatuek deklaratu zutenagatik. Bai ordea, mendeetan gorteko ideologoek buruan ibili eta apetik esaten zutena, ahoan bilorik gabe esan zuelako fiskalak. Edukia baino, hizkuntza zen delitua. Azkenik, 2013an, Bangladesen Rana plazako eraikina erori zenean, 1127 langile hil eta 2500 zauritu ziren, ia denak emakume jostunak. Daka hiriburuan izan zen ezbeharra, eta bezperan, eraikinean pitzadurak aurkitu eta salatu bazituzten ere, nagusiek ez zuten neurririk hartu. Eraikinak ez egonkorrak ziren, eta irteerak blokeatuta egon ohi ziren lapurretak saihestu asmoz. Hainbat marka ezagunentzat produzitzen zuten lantegiok. Inditex, El Corte Inglés, Mango, Alcampo, Primark, Walmart, Gap edo Benetton dira horietako batzuk. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean, Puntos de Vista jaialdia. 6-9 urte arteko aurrendako lantegia. Objetos fantásticos. Ponpeloko Zibiboxean izango da arratsaldeko 5:00 7:30, aurrez izena emanda 2 euroko sarrerarekin. Larun batean, beste hainbat ekitaldirekin batera, liburuaren mundu eguna. Txotxongilo eta antzezle antzerkia, El Gran Traje. Iturramako Zibiboxean izango da arratsaldeko 6, 3 eurotan. Azkenik, igandean, arratsaldeko 7:00, liburuaren mundu eguna. 18 urtetik gorakoentzako ahozko narrazioa. Hitzen lapurra, Dorleta Kortazarren eskutik, Kondestable Zibiboxean.
Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Hezkuntzak bere jarrera berrikusten du eta sare publikoko ikasgelak ez ixtea erabaki du. Lehenengo puntuan, lerro kopuru osoa berdina izango da, baina ez egungo banaketarekin. Bigarrenean, Jimenok diruz lagundutako eskola pribatuetako 14 unitate ixtearen alde egiten du. Hirugarrenean, ikastolek protestak iragarri dituzte. Argazki nagusian, Mariano Rajoy lehen ministro ohia Auzitegi Nazionalean Kitchen kasuko epaiketan egindako deklarazioan. Honen titularrean, Rajoy antzkorrak dena ukatzen du. Adierazten du ez zuela Peperen diru kutxa suntsitu, ez da Bartzenas jazarri ere. Goian, horiz, osasunaren kontuek 4 milioi euroko defizita erakusten dute. Azpian, liburua inspirazio iturri handi gisa. Ondoan, Ekine Etxeberria zinegileak dio, zinema esperimentala ez da zerbait serioa eta urruna. Eskuineko berrietan, Noaingo trenbide terminalak hirukoiztu egingo du bere edukiera. Azpian, abiadura handiko trenbidearen inbertsioak Nafarroan 157 milioiko zifra errekorra lortu du 2025ean. Ondoren, desgaitasunak dituzten emakumeek genero indarkeria gehiago jasaten dute. Jarraian, buztintxuri, aurrekontuaren zati bat erabaki ahal izango duen lehen auzoa. Azkenik, Hormuzko tentsioak Iranen eta Estatu Batuen arteko bake aukerak gutxitzen ditu. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Hezkuntza ministroak orain aurrezkuntzako ikasgelak ixtea estatuak diruz lagundutako eskola pribatuetara mugatu du. Gobernuak ordu gutxiren buruan iritziz aldatzen du eta sare publikoa neurritik salbuesten du. Irudi nagusian, irakurleak eta jakin min handiko ikusleak Carlos Hirugarrena etorbideko postuetara joan ziren karpak ireki ziren unetik. Honen lerroburua, liburua eta arrosa kalera ateratzen dira. Eguraldi ona salmentak bultzatzen ari da Iruñeko Carlos Hirugarrena etorbidean jarritako karpan. Eskuineko berrian, Rajoy, epaiketan. Rajoy ukatu egin du Barcenasen aurkako operazio politikorik egon zenik. Jarraian, Osasunak bere kontuak zuzendu ditu 3,6 milioiko desadostasuna antzeman ondoren. Ondoren, irekitzen ez zen supermerkatu bateko atearen kontra talka egin ondoren kalte ordaina jaso zuten. Goiko berrietan, Arrosadiako etxebizitza planaren aurkako oposizioa. Ondoan, Dinagro, sektoreen analiziaren giltza. Azkenik, Quevedo abeslaria eta bere disko berria. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Hartzeko dunen konkurtsoan sartu da errenteriako papresa eta eskaintza bat du. Papergintzako enpresak 200 langile inguru ditu. Espainiako Christian Ley taldeak baieztatu du erosi egin nahi duela. Orain, zorraren hartzeko dunek negoziatu egin beharko dute administratzailearekin. Argazki nagusian, Aizek eragindako minaren irudia. Ameriketako Estatu Batuetako inmigrazioko eta aduanetako polizia indarra etorkin bat atxilotzen New Yorkeko eraikin federal batean. Munduko argazkirik onena izendatu du World Press foto lehiaketak. Ezkerreko berrietan, Jimenok erdizka egin du atzera. Ez du ikasgelarik itxiko sare publikoan, baina bai itunpekoan. Jarraian, torturaren 7 biktimak euren kasuak ikertzeko bide judiziala hasi dute. Azpian, sareren ustez, presozi baimena kentzeko argudioak politikoak dira. Ondoren, egiten dituen film guztiek beste film bat egiteko 180 galderaren bat ekarri ohi dizkiotela bidera dio alias 7 zinemagileak. Beheko eskuineko berrietan, Euskal Herriko Zinemaren Akademia sortzea erabaki dute Bilbon. Bestetik, 4 urteko kartzela zigorra jarri diote Irunen salatu zuten irakasleari. Goiko berrian, Hormuzko itsasartean ontziei jarritako bidesariaren lehen ordainketak jaso ditu Iranek. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Giza eskubideen auzitegiak berretsi zituen 7 torturen biktima beren kasuak berriro irekitzeko eskatzen ari dira. Ekimen bateratu batek tortura salaketak baztertu zituzten Espainiako auzitegi berberei eskatzen die konplizitate hori amaitzeko,
Estrasburgotik jasotako atzera pausuen ondoren. Argazki nagusian, Aisk banatuta, saria irabazi du WordPress foto sailean. Eskuineko berrietan, Israelek elkarrizketarako prest dagoela dio, baina bere krimenak jarraitzen ditu. Azpian, energia, Santa Martak erregai fosilei gabeko etorkizun bat azaltzen du. Azkenik, zinea. Euskal Autonomia Erkidegoko ikusentzunezko sektoreak bere zinema akademia sortuko du. Beheko berrian, Hilberria, Xavier Sánchez Erauskin. Espainiako oherezko kontsulorde eta kazetari engaiatua. Euskal Herria irratiari dagokionez honela diote berriek. Tortura kasuak ikertzeko exigituko diote Espainiari. Torturaren 7 biktimak euren kasuak berriz iker daitzatela eskatu dute. Giza eskubideen Europako auzitegiak emandako agindua bete dezatela eta euren kasuak berriz ireki ditzatela eskatu dute auzitegietan. Justizia sistemak erantzunkizun hori bere gain hartu ezean Nazio Batuen erakundera joko dute. Eskuineko berrietan, Goian, Maider Vicente, Sanduzelai. Ibai hartzean ere egingo dugu jai aurtengo festetan. Iritsi da Iruñeko auzoetara festa giroa. Asteburuan zabalduko du Sanduzelai auzoak jai egutegia. Iruñeko lehenak dira eta jendeak gogotsu hartzen ditu. Aurten, beste zenbaitetan ez bezala, ematen du eguraldia ere lagun izanen dutela auzoko festez ahalik eta gehien disfrutatzeko. Behan, ikastetxe publikoetan erizain bat egon dadin nahi dute Anpek eta Satxek. Anpe hezkuntza sindikatua eta Satxe osasun arlokoa bat eginda agertu dira gaur. Ikastetxe publikoetan erizainaren figura ezartzeko eskaera egiten ari dira. Egun, Nafarroan ez da batere ohiko halakorik aurkitzea ikastetxeetan. Baina inoiz baino beharrezkoagoa ikusten dute osasun arloko pertsona bat izatea. Noiz eta, gero eta ohikoa denean aurrek mota bateko edo besteko gaixotasunak dituztenean. Larrialdietan harta emateaz gainera, prebentzioan ere jardungo lirateke hezkuntza komunitatearekin. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Iarte eta Unai, zer moduz? Egunon. Berrizetik, gaurkoan bideoia, Mason taldea. Hobeto azaltzeko, zuei emango dizuet hitza orain, konta iguzue zer den Mason taldea. Bueno, berez da lagun arteko proiektu bat, herrikideon arteko proiektu bat, eta sortu zen, hemen berri zen badago ohitura musika taldeak egiteko, ez da egite zergatik, baina horrela launaldi, eta gu horrela egin genuen. Osea, gure aurrekoak begiratu eta gu horrelako taldetxo bat sortu genuen. Eta ordutik, proiektua joan da apurat seriagoa egiten, eta hementxe gaude. Nola sortu zen proiektu hau? Hau da, ikusi zen dituzten beste talde batzu sortu zirela herrikideen artean, eta zuei nola esan zenuten, ostras, guk ere bai. Ez da bat, nik uste dut berri zen kulturi hori dala, azken talde pilo bat ondie, ikusetik, zaina, zeiurtera, eta hori irakatzazko ez, eta azkenien, gu juntatu ginen, pandemia baina harina, lau taldeekin ginen, eta gero pandemia gaz, eta gero gure taldek bat Erasmus eta etxean joan zen, orduen, taldea joan da transformetan, eta 3 geritu da taldien eta rolak apurtxo bat aldatuz. Orduen pixkat hori zengo zen, Elkartu zineten, esan duzunatik, COVID-a baino lehen. Nola aldatu da geroztik ja pasa dira 6 urte, 7 urte, ja, bizkor pasatzen da denbora. Nola aldatu dira gauza geroztik?
Bueno, nik esango nuke egon dela sekulako estanda, osea, musika talde pilo bat dauz. Osea, gertatu da musika esparruen eta gertatu da beste hainbat artistikoetan, baina bat ere guk ikusi dugu horrelako estanda bat egon dela, eta, bueno, bueno, postekoa da, ez? Iraultza modukoa da. Lehen entzuten zen musika tipoa Euskal Herrian, nolabaiteko, estanda bat egon da, eta musika berri ezberdina entzun alda edozein herrian. Eta, bueno, biztakoa, adibidez Thatchers, Nakar, bueno, Bulk eta belako bazeuden, baina horrek hartu abiadura handiagoa. Orduan, gure talde estiloarentzako badago horrela errestasun bat gero kontzertuak lortzeko eta bueno, ambiente hori urbanoa edo estena mainstreama pilpilan dago, hori esango nuke. Nondik dator Mason izena? Izan ez dakik goinen bez. Hasi ginen izen batzugaz, gero beste batzuk hartu genduzan, eta berez esteko zen nahi bat bez. Da, esan irlandez bat hartu genduztik eta zimaz, baina esteko inungo zen nahi dik ez ez bez. Momentuen abesti bat gara gendun, hemen berri zen egiten zen, horrelako egitasmo baten, eta, bueno, bakotzak abesti bat grabatu behar gendun, eta momentu horretan izen bat jarri behar genion, eta horrela sortu zen. Osea, zeukan esan nahik ez ezer, momentu empezatu genuena, eta hemen txegaude. Hasieratik argi izan zenuten proiektu martxan jarri zenutenean, proiektu serio bat izango zela, edo hemen konpromezu bat jarriko zenutela, denbora jarriko zenutela, eta edo hasieran izan zen pixka bat, koazen ikustera ze gertatzen den, elkartzera... Bazkena nik uste dut, ondino jarretzen dagoela pixkat azkenean aipatu duzun horregaz. Guretzako ondo pasetako toki bat da, seguru sentitzen garen toki bat da, eta azkenean hortik bedator konpromiso edo ez hori ez. Azkenean lagunarteko zoze da, ez dugu pentsetan inondik inolare proiektu hau izen lehikela, jo que se, zotata bat egongo eskun zuzen ez, ez dugu horretan pentsetan. Guretzako da hori proiektu bat, lagunartekue, mimos eta kariñoz egin dugune, eta azkenean horrek sortzen dago seriotasune edo, baina berez ez dugu uste, hori. Ondo pasetako talde bat da, guk konpromesuak eskatzen, ematen duelako gero, ematen dituelako fruituak, baina beti dago pentsatuta ondo pasatzeko, eta esparru ezberdinak jorratzeko, eta jente ezberdinak ezagutzeko, eta kontzertu ezberdinak emateko, baina ez ogibide moduan, hori hartu. Barkatuko diazue, hasierako etapa honengatik hainbeste galdetzea, baina kurioso egiten zait, badaude proiektu asko jaio zirenak justu COVID-aren aurretik. Nolako izan zen, zuen hasierako etapa hori justo pandemia garaia etorri izan berehala, zeintzuk izan ziren zuen lehenengo kontzertuak, nola kudeatu zen duten egoera hori? Hasierako prozesua izaten da nahiko nekeza edo, gauza asko egin behar dira berriak, abesteak sortu behar dira, ensaiatu behar da, eta hasieran bakotzaren erritmo hartu arte, eta bakotzak taldean daukan rola osatu arte, hasierako urrats horiek nahiko zaiak edo, lana eskatzen dute, baina, sasoi horretan gogoratzen dut, hasieran ezin zen ensaiatu, gero gaztetxera joan ginen ensaiatzera, nahiz eta guk hemen ensaiatzeko tokia izan. Han egin genituen ensaio batzuk, eta gero, ez dut ondo gogoratzen egia esan, baina, horraz ziren lehenengo gura bestiak, eta gero egin genuen horrelako maketatxo bat, baina enuke esango COVID-a izan zenik horrelako oztopo bat gure musika sortzeko. Nik uste dut gainera horri esker sortu genuela taldea, edo horrek eman zuela, apurat eman ziola, denbora. Azkenien, kontzertuak emoten hasi bainari hau 3 urte paso ziren, orduen dinot. Bai, COVID-e markau da, batez be, 4 izatetik, 3 izatela paso ginela, beste taldeki edo, denbora eskazian edo gonzalako.
eta horre markauzaren gehiago, ja, oindeko norabide eta dekon formatu, baina berez COVID asko ez. Bai. Oroitzen zera teleneko kontzertuaz? Zein izan zen? Berriz izango zen, baina... Bai, berrizko gaztetxean izan zen. Bai, koatu taldea izen zen, berrizko beste talde bategaz izan. Zer oroitzapen duzu egun horretaz? Bai, esan, suposatu dut urduri egon ginela. Bai. Eta, baina, bueno, berri zen panorama izaten da, batez ere lagun arteko kontzertuak orduan. Ez dakit, erosoa egiten zaigu edo egin zitzaigun nik uste. Eta bere momentuan ez dut uste proiektu oso serioa zenik orduan, ez dakit. Gustora seguramente, eta bai. Baina koatu gurekin askotan ensaiatu du, gure lokaletan ensaiatzen du, herrikideak dira, eta oso harreman hona daukagu, oso gustora. Gaur egungo Masonera itzulita, aipatu dituzue Nakar, Thatchers, Bulk bezalako taldeak, imaginatzen da zuen musikagatik horiek izan ditezkela zuen erreferente edo iturri batzuk. Horietaz gain, beste ze artistetatik jasotzen duzue? A ber, gure kasuen influentzia asko dekogu bai, angloparlante edo dan musika horretatik, eta horrek aipatu da zuen taldiek euskal estenako referente batzuk die. Baina eskenien gure musikia bakotzak esango nuke bastante gusto ezberdinek behuki aldo zela edo eitugu mix bat beran ez dakit. Adibidez, badaue estatu batutako estena bat hardcore melodiko hortetik datorrena, baina azkenengo diskoetan pixkat hortik alden duen gara, izena dekon moduen popera edo poperoa gora. Ja, bai, azken Title Fight, Turnstile, Basement, danak... Bai, referentzia pila bat, eta gaur batzuk esango txuz, eta beste egun baten beste batzuk. Orduan, gure nortasunan parte badago hor melodia, hautzaren melodian jartzen dugu nahiko indarra edo gustatzen zaigu. Gien ez talde honetan, hautzak melodia, ez dakit, nabarmen bat izatea, baina gero horrelako arregloak eta horrelakoak etortzen zaizkigu edozein lekutatik. Orduan, bai, nahiko, ez dakit, askotan esan digute, adibidez guztirekin egon ginean grabatzen, abestia aukala abentura ematen du. Abestia ematen du, ez dakit norena, futuro terror edo. Badaude referentziak, baina, abesti bakoitza badauka bere unibertsoa, orduan, ez dago referentzia argi bat. Badakit ez dela erosoa erantzutea ze estiloko musika jotzen duzuen, ez duzula enkasillatu nahi, beraz, eskatuko dizuet, zuen soinua definitzeko adjetibo batzuekin. Naizta izan bizkat metaforikoak, baina, ez dakit, nola definituko zenukete? Poperoa, popa badago, eta gero, batzutan oiukatzeko oiukatzen dugu. Eta, atzo, justo, artikulu bat egin ziguten argian, eta berak esaten zuen langile klaseren popa ginela. Orduan, hori hurbildu daiteke apurtxo bat, gure nortasunera edo gure estilora, bai. Orain bai, kaleratu berri duzue disko berri bat, ultra pop izenekoa, azkeneko galderetan aipatu duzue popa gora eta popa bera. Zer da, ultra pop? Berez, nik uste da guk sortutako kontzeptu bat. Osea, betiko moduan izena jarri behar dira, guk taldearen izena jarri genuenean, horrela sortu zen. Eta diskaren izena jarri genuenean, esan genuen, ez dakit, abesti bateko letran, ultrapop abestiaren letran, justo kontzeptu hori sartu genuen, eta pentsatu genuen aprobat, hitz bakarrean esan da diskoa nahiko ondo laburtzen zuela. Orduan, nahiko, uste dut, argi pentsatu genuela, edo argi esan genuela hirurok, hori izango zela, eta ez da gitu, bai. Eta zer da diskoa kontatzen duena? Nahiko gauza, bakizu, letrak normalean leku gutxi uzten duela gauzak esateko, eta gauzak zehatz esateko, baina, orokorrean hiriaren inguruan hitz egiten du diska honek, aprobate. Hirian bizi den errealitatea, eta gaur eguneko gazteon
apurat keskak eta, bai, orokorrean hortik doa, bai. Nolakoa izan da disko honen sortze prozesua, bai letrak, bai musika, melodia, kantua, grabaketa, nolakoa izan da? Ba, adibidez, parte instrumentala edo, askotan etortzen da, etxetik baten batek sortutako ideia batetik, eta gero dana lokalien jartzen dugu aman komunien, eta hortze sortzen dugu abestiaren parte instrumentala, ez? Gero egize da, adibidez, melodia aldetik eta unai bidela gehiago eta letrekin ere bai, baina, bueno, gure talien adibidez, hirurok abeste dugu, orduan azkinen beti juten zoze de aportetan naiz, eta oindukasun adibidez, unek hartu dauen horren responsabilidade gehiago edo ez dakizen aipatu. Orduan, pixkat, bastante lokalekue eta bastante naturalki dutetzen dakune. Gero egize da, oingo diskoen bai, zaitu garela, emoten voltatxo bat, eta ez, geratzi edo lehenen guztetetakon gauzakin. Azkenin, pixka gehiago landu dugu eta hori, baina bat ez be lokalien eta... Bai, era nahiko naturalean, nahiko esango neuke nahiko gustu antzerakoa ditugula eta klik egiten dugunean, hau polita da, nik uste dut hiruron artean argi ikusten dugula. Orduan, nahiko era naturalean. Egia lana nahiko lan egin dugula, ez gara oso langileak, baina, bueno, gure martxan egin dugu. Aipatu duzue, disko honetan, eman diozula buelta gehiago, horrek esan nahi du hor egon dela aldaketa bat aurreko diskatik. Hortaz gain, zer aldatu da aurreko diskatik onera lan egiteko moduan eta sortzeko moduan? Ez ben ikusten dut, epeatera ginunien, ez ginule lan ikein horretan, baina bai uste dut esperientziak edo erakutsi eskule, bidiek edo baten bat edo beste bat hartu, ez? Eta orduen, bestien egize da, igual, EP bat ateratzeko bier hori edo kontzertuak emoteko basozero kibi zenduleta, bazkinen bai horrek eitotzu como, abondo dau eta igual beste vuelta bat emonde igual hobeto egoneko esan edo ez, baina igual hori falta gehi jakun, ez? Gehiago jolasti edo gehiago... Naiz eta abestizeko zondo dauz eta guzo suposiko abesti horregaz, Eta horretan bazkenien, azkenen LP bat aterako zu, bebai ekonomikoki da inbertsio bat, orduen gurozu bebai zaiatu alde batetik zu ondo geratu, gustora geratu, landu eta hori behiogu bai abestiegaz, bai diseinuegaz, bai letregaz eta bai danagaz. Pixkate hori. Bai, eta, guk diska hau era honetan egin dugu, apurat hori, aiertak esan duena, eskatzen duelako, horrelako konpromesu bat, diru inbertsio bat, denpora inbertsio bat, eta nahi genuelako, ez dakit, etorkizunean lan hau begiratu eta esan ezelako osoa, ezelako ondo eginda dagoen, baina egia da batzuetan musikak behar duela bapatekotasun hori, eta horrela sortzen da, eta horrela bukatu, eta jazta. Eta, hortxe gabiltza, zer kominen zaigun ikusten, zer gustatzen zaigun, zer ez, eta lan talde dinamika hori gero eta eraginkorragoa da, orduan gero eta errezago ateratzen ditugu gauzak, orduan ez bata ez bestea hortxe biltzen gara. Batzuetan papatean ateratzen dira besteak, beste batzuetan lan gehiago eskatzen dute, orduan bai. Ultrapop diskoa ez da disko motz bat, haude kantuak, denontzako entzuteko modukoak, eta galdetu nahi nizuen, ea zein den bakoitzaren kantu gustokoena edo kantu bereziena edo kutxunena edo, ez dakit bustitzen hau sartu nahi duzuen, baina... Bueno, nik esango neuke horrela niretzat borobilena eta nire gusturako apurat, hobetoen geratu dena nire iritziz. Esango neuke nik niretzat lehenengoa, eskubete hiltzen, niretzat da horrela osoena. Baina, igual urrengo hilabetean beste bat esango dizut. Eta nire aiz personalki batez be jotzeko momentun edo hobeto pasatzen abestize bizango zen ultrapop nik uste dut. Bastante harin eta... Ados, apuntatuko ditugu gero entzuteko. Zuek talde gazte bat zerat, gaur egungo eszenan, nahiz eta talde gazte asko sortzen ari diren. Zer suposatzen du euskal musika eszenan talde gazte bat izateak?
Bueno, badago horrela, nik esango nuke, eta hau diskoan sartu dugu horrela kontzeptu gisa, baina, bueno, neofilo asko, osea, mundu guztia dago itxaroten zerbait berria entzuteko, zerbait, ba, ez dakit, diska bat entzun, eta ja, ba, ez dakit, Borlak atera zuen azkenengo diska ja, ba, zaharra da. Eta bueno, badauka bere alde hona eta badauka bere alde txarra, baina, bueno, esango geunke, ba, bueno, jendea gondela apurat itxaroten guk ataratzen genuen, eta horrelako kontzertuak lotzen, batigu gora eta bera egiten duela, eta bai. Baina, bueno, gaztea izatea, ba, bueno, orokorrean gaztetxetan errez hartzen gaituzte, ez dakigu 20 urte barru horrela hartuko gaituzten, baina bai, printzipioz hori, bai. Esango zenukete, gazte izan da, edo ez gazte izan da, zaila edo erresa da musikan hastea? A ber, Euskal Herri zen dagoen estena eta batez be gaztetxe estenakin, ba, egize da, adibidez, nik uste dut beste hiri baten baino ezagutzen leikela okerak izetie. Egize da, bastante aldatu dela orokorren estena bai gaztetxe eta bai olako lekuetan. Osa, azkenean globalizazioagaz edo sozialegaz, plataformegaz eta bar, ba, etxetik entzun zeinke musikie, eta adibidez nire, gure guraso kontautako edo, ba, lehen gaztetxetan, ba, 80 hamarkadan edo 2000 goize horretan, ba, bai, jendie gaztetxera joatea zapaturo, kontzertuak egoezelako, eta ez olako beste formarik talderik edo musikarik ezagutzeko, ez? Eta gaur egun egize da, bueno, ba, depende zein der dauzen asamblaetan eta, ba, batzutan, ba, igual, egun puntual batzuk antolatzen da bi, eta horren egun puntual horrietan, ba, gure dabe, ba, jende geixo gurbiltzi, da, horren, ba, bueno, egize da, ba, talde batzuk, ez, ba, azkenin ezagun hauek dieselako, edo jende geixauen gustora dauzelako, ba, orduen horrek okite da biela be bai aukera gehiago, baina, bueno, Euskal Herri zen bada, estena oso potente bat, eta batez behar gure, ba, bueno, hardcore melodik horretan sartute, ba, badoz kolektibo pilo bat kontzertuak antolatzen da biesenak, adibidez, basatean, Lasarte Zikina, Graka, Ostoporik ez, eta dauz pila kolektibo, eta, bueno, ba, horre kriston aukeriek okitzen ari gara, eta oso posigo de zentzuretan, oza, oin, ekaina arte kontzertu pilo bat eskaino eskue, bai gaztegun batetik, edo holako kolektiboetan, eta batzuri ba, ez emon biri zen dugu, ba, porque no kuadraban, baina berez, oza, bestena patenti dau. Baina bai, batez be, ba, inkajo bizu edo, ez da nizan. Zan eza. Aipatzen zenituen kontzertuak baituzela orain hitz egingo dugu aurrera goituzuen kontzertu buruz, baino zuzenekoari buruz ere hitz egin nahi nuen. Ni oraindik, ez naiz egon zuen kontzertu batean, konta iguzuen olako den zuen zuzeneko bat? Ba, zuzena, osea, saiatzen gara, bueno, eskara asko luzatzen, 40 minutu bueltan ibiltzen gara, eta, bueno, orokorrean, ba, bueno, abestia saiatzen gara, nahiko zuzenean sartzen, gehiegi hitz egin gabe, guretzat, ba, bueno, musika izaten da bat, bai, helburua edo eskara horren inguruan hitz egiten ibiltzen, ba, musika, eta bai, nahiko energikoak, esango nuke, eta bai, ez dakit, horrela beste adjetiborik. Bai, ez, oza, justo berrizo kontzertu honostien, ba, bueno, esan dozkuena edo apurtxo bat da, ba, lehenengo kontzertu horretatik horrena heldutasun bat lortu gule, musikiek biher dauen tempuen edo juten garrela, eta gero egize da, ba, diskue parte instrumentala zuzenien grabau zanez, horrek asko lagundu eskule gero bai zuzeneko laruterakuen, ba, izetie asko zeratu lago eta hori, ba, transmitidu biher dugun energia hori, ba, transmititzie lortu dugu, así que oso posik. Aipatu duzu orain, zuzenekoan grabatu duzuela diskoa. Osa, urtzi informa edo hori izan bere planteamendu, osa, parte instrumentala edo, ba, lehenengo biru egunek paso genduzan, ba, irun artien jotzen eta horrek grabetan. Eta, bueno, gero izan, ba, gitarran parte batzuk, ba, bai, einzen gainetik eta gero ahotsa. Baina, bai, osa, base hori edo energia hori
zuzenin grabatu zen. Orduen hori oso, azkenean lagunkorra da gero zuzenera eruteko. Azkenean, claro, grabo zenke danak aparte eta ez dakizen bat toma bakotzetik, 8 gitarra doblaut eta bat abestia, eta baina gero hori zuzenera erutei eta gainera 3 izen da, bastante komplikau da. Orduen... Zuzenekoan nabarituko ez zuek prestatuago zaudetela, baina grabaketetan nabaritzen da oinarri hori zuzenean grabatu dagoela elkarrekin? Bai, nik esango nuke baietz. Gainera, bai, Urtzik nahiko argi esan zigun, berak nahi zuena zen diska horrek 3 pertsonak jota dagoela erakustea edo sentiaraztea. Orduan, bere filosofia argi jarraitu gendun, eta nik uste dut horrek ematen diola apurat, ez da zuzeneko sentsazio bera, baina bai hurbiltzen da gehiago. Ez da diska oso artifiziala, nahiko naturala dela esango genuke. Bai, eta hori, zuzenetik aparte bai, klaketa barik grabau ginen. Osa, azken hori guri exigentzia bat sortu eskun eta hori oso lan dut eruti eta beti, más o menos, segundu baten bueltan beti leku bardinen amaitzen ziren. Orden, gure partetik bai, hori oso interiorizatuta eruti edo, asko lagundu esku gero zuzenerakuen. Eta zer moduzkoa izan da Urtzirekin grabaketa prozesua? Bueno, pasada bat. Osea, guk aurrekoan grabatu genuen horrela lagun batekin grabatu genuen, Jaraino Records ditzen da, eta lokalean bertan grabatu genuen, eta sekulako lana egin zuen, eta oso gustura geratu ginen, baina hau izan da, beste urratxo bat. Berak zeukan bere estudioa, Urtzik gainera, Urtzin eskutatik pasatu dira ez dakizen baldan, gaina gure espektora mugitzen diren taldeen lanak, eta Urtzik jarraian hartu zuen gure estiloa, ondo ulertu zuen zer nahi genuen, eta berak dida baten, batetik bestera zeukan ja lan erdia aurreratuta. Eta beste alde batetik oso eroso, Urtzik beti, ez zuen bere helburua zen eskua sartzea, baizik eta apurat, berak aukerak aurkezten zituen, eta guk erabakitzen genuen, eta inoiz ez du gure lana zapaldu, bai lagundu digu, edo esan digu, hau komeni da horrela egitea, edo apurat iradokizunak eman dizkigu, baina bai, oso naturala. Barkatuko diezu estudioko desbio txikia, baina itzuliko gera orainaldira, zer dator orain Masonentzako? Orain batez be, kontzertuek emon, ultrapop hainbat lekutan aurkeztu. Badeko guz, geroko egingo gara gero esue. Baina hori, batez be hori, bastante etapa exigente bat izen da, batez be bai diseinuek eta bastante do it yourself edo filosofiakin egin duguleko eta horrek dakarren austurak, ez? Azkenean lana beste bateria mogun izen bagenion, azkenean supongo que errezago edo harinago izango zen, baina egize da, guk egin izena edo gure lagunen arteko bai laguntzagaz, egin izenak, bai uste dute asko zen pertsonalago eta inger gehiago kiral dauela bai dana. Orduen horretik pixka deskantzau, ja diskoek, viniluek, kamisetaka eskuen eduki dugunetik, azkenen nik ez dut da kontzertuek emon, zabaldu eta pixkat zuzeneko hori disfrutau. Aipatu dituzuen kontzertu horiek, aipatu baldin badaitezke, zeintzu dira? Bale, berri zen emon ginen horreko zapatuen orkezpena, gaur alperilako 24 dekogu Bakion, Txoberre tabernan, maiatzak 8 Arrasate Irati tabernan, maiatzak 14 Durengo Nintxaurren, maiatzak 23 Ondarrun Betepaetan, Gaztetxean, maiatzak 25 Sarean, Bilbon, eta gero ekainak 20 Gerrakan, Getarian. Baina, beste leku batzuk lotzeko dauz, así que igual gehiago izen aldie. Espero. Orduan, Euskal Herriko mendebalde zonalde hori nahiko menderatua izango duzu ja. Bai. Non ikusten duzu zuen burua 5 urte barru? Edo badaukazue ametxen bat 5 urte barru espero edo nahiko zenuketena
Lortu? Ametsak, jode. Ba, ez dakit. Osea, normalean ametsak joaten dira lotuta leku ezberdinetan jotzearekin. Adibidez, aurten Bartzelonara bajatzeko aukera izan dugu, eta nik uste dut hori nahiko, osea, nik edo guk taldea sortu genuenean ez genuen pentsatzen hori horrela izango zenik edo hori egitera helduko ginenik. Orduan, aprobate leku ezberdinetan, oholtza aprobate, ez dakit, plateruena batean jotzea, edo Jimmy Jazz batean, edo horrelako, beste eskaloitxo bat igotzea, baina hortik gehiago, nik uste dut horrekin nahikoa daukagula. Eta beste disko da joan dugu. Horea, diska bat. Bukatzeko pare bat galdera. Zer esango zeniokete zuen musika ezagutzen ez duenari, zuen zuzeneko bat ikusi ez duenari edo kanturik entzun ez duenari? Azteko etorri dadila. Eta, bueno, ez dakit, popa egiten dugula, ez dugula inorri zen. Eta gure diskan aurkituko dituela hainbat genero eta hainbat abesti ezberdin eta baten bat topatuko dugula beretzat. Orduan, Nondik hasi behar da Mason entzuten, zuzenekotik edo diskotik? Ez dakit kasua zein dan. Niri adibidez gustatzen zait, lehenengo talde bat, ez dakit, edo YouTubeen ikusi zuzenekoan edo kontzertua ikusi eta gero diska entzutea, ze horrek ematen dira bat, ez dakit, errestasuna, gero sartzeko edo ez dakit, baina, bueno, ez dakit. Bai, azkenean zuzeneko konexio hori bebai eitotzu gero etxien hobeto disfrutatzi, ez? Azkenean, lehen komentagun, ez? Talde askok edo abesti asko edo grabatute dauz modu baten gero zuzeneko hori ezin diezela transmitidu, ez? Eta batzutan igual hobe da zuzeneko hori edo konexio bat sortzi eta esetik, ostia, hau guapo dau, eta gero txeraltzerakoen disko jartzen zutan nik uste dut, ni polo menos bebai askoz begeiz hau disfrutatzea tolan beste modure baino. Ados, apuntatuta aipatu duzuen guztia, mila esker bikote etortzeagatik gurera, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen? Ez, zuei eskerrak ematea, guri horrelako hitzordu ematearren, eta hori, ikusiko gara oholtzetan, eta Iruñara hurbildu garen. Abixatu etortzen zeratenean eta ingo dizuegu lekutxo bat. Mila esker etortzeagatik, animo kontzertu guztiekin eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Agur. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur odeitsu egongo da, orokorrean erdi mailako odeiekin eta goi odeiekin. Arratsaldean odeitza trinkoagoa iritsiko zaigu hegoaldetik eta baliteke euria eta zaparrada trumoitsuak egitea, batez ere hegoaldean eta mendebaldean. Eguerdi inguruan lasaialdi txiki bat izango da. Goizean hego-ekialdeko haizea ibiliko da. Eguerdian ipar-mendebaldera egingo du kostaldean eta arratsaldean iparraldera egingo du barnealdean. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Larun batean, hodei ugarirekin jarraituko dugu ipar isurialdean eta giro argiagoarekin hegoaldean. Hegoaldean arratsaldean bero hodeiak garatuko dira eta baliteke zaparrada trumoitxo batzuk botatzea han-hemenka. Mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak beste pixka bat jaitsiko dira, bereziki ipar isurialdean. Kaixo eta ongi etorri gurera, Inigo Miguel, zer moduz? Gaurkoan, proiektu kurioso baten inguruan hitz egitera zatozte, musikagune izenekoa, zuei emango dizuet hitza,
hobeto azalduko dezuelako, beraz, konta eguzue, hitz gutxitan gero sakonduko dugu noski, zer den musikagune? Ba, musikagune orokorrean da musika komunitarioen proiektu bat. Gero ja, hitz egiten aldugun zer den hori, no? Musika komunitarioa. Baina ideia orokorra zen, nolabait Iruñerrian musika komunitarioen proiektu bat sortzea, zeren, bueno, konturatu genuen, disiplina honetan ez zegoen proiektu bat gure inguruetan, eta, bueno, biok ezagutzen genuen agian Inigok Londresen bizi zen eta hori, eta Europan zeuden proiektu horrelakoak bezala, baina Iruñerrian ez zegoen, orduan, bueno, pizkat nolabait. Bai, hau zen, bai, hasieran, bueno, guk lagunak ginen eta, bueno, musikariak gara eta zerbait berezi egin nahi genuen, zerbait soziala musikarekin gizartearentzat, eta hori da musikagune, gure proiektu txikia. Nola bururatzen zaizue, hau da, Europan zehar, omen daude esaten duzu horrelako proiektu komunitarioak, eta nola bururatzen zaizu esatea? Guk hemen egingo dugu zergatik ez? Bueno, biok zerbait egin genuen, hemen, zu Miguel Caritasekin, ni programa duorekin zerbait egin nuen, baina proiektu motzak ziren. Eta zerbait luzeago egin nahi genuen, zerbait establea, zerbait, pizka bat orokorragoa eta jende askorekin. Musika komunitarioa aipatzen duzuenean, zer esan nahi duzue horrekin? Orokorrean arte komunitarioak ideia ala helburua da kontzeptua hori ez dakit nola zen, de demokrazia kulturala sortzea edo sustatzea. Zeren, gure esperientzia zen, askotan jendeak partizipatzen duten proiektu sozial-kulturaletan nolabait konsumidore bezala. Baina ideia da jendeak sortzaileak izan daitezke. Orduan, nolabait arte komunitarioak defendatzen du jendeak elkarrizketa kulturalean parte aktiboa izatea. Eta hori da, gure disiplinan musika komunitarioan da, baina, hori, arte komunitarioa, antzerkitu komunitarioa existitzen da, eta ere dantza komunitarioa, baina gure sarrera arte honetan da musika. Eta zergatik da garrantzitsua partaide hori izatea, sortzailea eta ez ikuslea? Jendearentzat, gaur egun gure gizartean gizartea oso individualista da, ezta? Eta musikaren bidez edo artearen bidez, jende konektatu aldute, berriro elkarrekin elkartu aldute, eta musika sortzen ari diren, forma edo, manera berezia da beste jendearekin konektatzeko eta modu hau komunitatea eraikitzeko. Eta musikagunek musikaren hezkuntzan edo musikaren kulturan zer da aldatu nahi duena? Edo besterik gabe eskaini nahi duzu espezio bat, edo bai dago zerbait aldatu nahi duzuena? Nik uste hori ikuspuntua aldatzen ari dena, gustatuko literaria, ikuspuntua. Zen ez da musika hezkuntzako espazio bat, musika hezkuntzarako, da musika sortzeko espazio bat, eta espazio bat denok sartzen ari izatea, ez da nola esaten. Bakoitzak dugu gure sormen impulsoa, ala estimulua.
Eta espazioak nahi du hori posibilitate bat ematea. Orduan, jende guztia etortzen denean, bere araberan, bere sortzaile eta bere elikatu pixka bat norberaren bere sorkuntza hasten dire. Nik uste dut hori, zeren kulturan, uste dugu beti sortzaile ideia da beti super hori genio bat bezala, eta hori pixka bat elitista ere, eta ikuspuntua aldatzeak esan nahi du hori, denok sortu dugu. Bai, denok artistak gara. Eta denok artean. Eta hori nik uste dut beste aldaketa ere da. Sortzaileak ez da pertsona bat, eta produktuak dira gure produktuak, eta nire produktuak, ez da zure produktuak. Eta, gure produktuak tailerretan eta hori, atzo egun ninen abesti batzuk ensaiatzen, eta abesti horiek sortzeko pasatu dire jende pila, eta agian ez ziren atzo, tailerran, baina bere abestia ere da. Ze balio transmititzen ditu zuen ekimen honek? Wow! Nik uste dut ezberdina da ze balio transmititzen dugu parte hartzen jendeari eta gizarteari. Parte hartzen jendeari nik uste dut komunitatea baliodun dela. Eta ere, nabait, ez dakit nola esaten da euskaraz, empoderamiento. Hitz hori, nola jendeak ez daukate ahal sensazioa, sortzeko, baina ere nolabait transferitzen du, eta sensazio hori ahalik naiz sensazio hori transmititzen du gure bizitza orokorra. Eta hori super polita ikustean. Eta ez, pertsonentzat eta komunitatentzat ere, empoderamiento kolektiboa ere, ezta? Eta talde bezala empoderatzen gara edo, eta zuk esan bezala, gero gure bizitzara ekarri nahi dugu. Eta bestaldean gizarteari, aipatu duguna, hori nola aldatzen da sortzaileen irudia. Eta ere uste dut gizartea aldatzen den komunitateak sortzen dugunean. Eta gure esperientzia da komunitateak sortzen dira eta agertzen dira musikakarrekin egiten. Egunerokoari begira. Zuen proiektuan zein da egunerokoa? Zer da tailerrak egiten dituzue, badakit, baina ze gertatzen da tailerretan, beste gauza egiten dituzue, edo zein da pixkat musikaguneren eguneroko hori? Momentuz, bi tailerrak egiten ditugu, astero. Proiektu hau musikatzen du izena, eta programa Innovarekin eta Iruñeko udaletxeko laguntzarekin egiten ditugu. Eta bi talde horiek, Musikandrea eta Musikanitza dira. Eta Musikandrea talde hau emakumeentzat da. Hasieran emakumeentzat zen eta zerbitzu sozialekin, alde zaharreko zerbitzu sozialekin eta programatu horrekin lan egin genuen hasieran, eta modu honetan jende apuntatu zuten. Eta bestea Musikanitza, Phoenix Asoziazioarekin eta Arrotuarekin egiten ari gara. Eta LGTBIko pertsonekin eta etorkizun pertsonekin egiten dugu proiektu hau.
Eta, bueno, astero elkartzen gara eta bueno, musika sortzen dugu eta improvisatzen dugu, aktibitate batzuk prestatzen ditugu, baina, bueno, gero momentuan beste gauzak egiten ditugu. Eta, bueno, ideia da, bai, astero elkartzeko, musika egiteko, gure abestiak sortzeko, edo, bai, zer gehiago. Hori da. Gauza da, musikagune da como da gure asoziazioa. Horrela eta orain egiten ari dugun proiektu da musikatzen, eta hori, bi hanka hori dauzka. Musikanitza eta musikantea. Eta prozesua da hori, nolabait, sorkunde espazioa sortzea. Eta hasieran egia da, aktibitate konkretuagoak prestatzen dugu, gidatuak, baina ideia da, eta hori da helburua, pixkanaka taldeak bere prozesu sortzen duen. Orduan, ja momentu gaudenean, taldeak ja nolabait badakite zer nahi egin duten. Eta gure rola pixka txikiagoa da, eta bakarrik anegotea, eta baina ja taldeak badaki abesti bat edo performance bat egin nahi badu, orduan, gure prozesua da pixkanaka handik joatea. Desagertzeko. Bai, desagertzeko. Helburua, proiektu hauen helburua, tailer hauen helburua bada bukaerako produktu batera iristea, edo helburua da prozesua bera egitea? Bueno, helburu nagusia da prozesua. Batzuetan produktuak agertzen dira, baina bai, zuk esan bezala, helburu nagusia da prozesua. Eta, bueno, aurten produktu batzuk izango dira, orain abesti batzuk dauzkagu eta performance batzuk saiatzen ari gara, eta hurrengo hilean, maiatzaren 16an, Konarten, nola euskaraz... Arte komunitarioaren jardunaldia sortzen ari gara. Esan uste dut garrantzitsua dela musikagune, baina ere Baobab dantzarekin eta Teatro Dix zen hiru hanka dauka, proiektu hau, dantza komunitarioa, musika komunitarioa eta antzerki komunitarioa. Orduan jardunaldia horik 16an, maiatzak 16an izango dira, eta agertuko gara. Bai, gure taldeak hor zerbait egingo dute zenatokian, Zibibox berrian, Pompelo, bai, hori da, eta bere lanak erakusiko dute. Maiatzak 16 gordeta data. Gordeta. Etorriko dira data gehiago, baina lehena da hori. Nipa galdetu nahi nizuen, kuriosia sortzen zidan, nola da sorkuntza komunitarioa? Nola zuek ikusiko dezue barrutikan, imaginatzen dut ere pertsonen arabera aldatu egingo da, eta baino baditu ezaugarri jakin batzuk sorkuntza komunitarioak? Baditugu, baina uste egia da sorkuntza, talde bat ikinaztea amildegi bat dago. Ideiak eta teknikak daukagu eta nolabait aktibitateak. Baina egia da gero taldean gertatzen den da gure gida. Gida esan da, bai? Orduan, garrantzitsua da uste dut herramienta kaxa bat, kutxa bat izatea eta han agertzea eta zaiatzen azten zara pixkat, probatuko dugu aktibitatea honekin, edo beste honekin. Eta han ikusten duzu zer hartzen duen taldeak. Eta handik jartz egiten duzu. Baina pixka dauka ikerketa eta investigazio bat modu internoa izatea. Eta beti improvisazioa da garrantzitsua, prozesu horietan. Eta, hau modu honetan
musikariak ez diren pertsonak ere, musika sortu aldute ere. Bai galdetu nahi nizuen zailtasunei buruz. Ze bada proiektu bat, zuk aipatzen zenuen Inigo, individualismoaren kontra pixka bat jartzen dena, eta askotan agian ematen du komunitarioa den guztia koloretsua eta perfektua dela, baina imaginatzen dut zailtasunak ere badituela. Zintzu dira partaide dituzen zailtasunak eta zuek aurkitzen dituzen zailtasunak? Pila. Ez daki. Lan asko egin behar bai. dugu eta parte hartzailek ere, dirua beti da. Nola proiektuaren sostenibilitatea da beti arazoa. Gero, batzuetan jende ez dira oso konstantea, sistematika tailerretan. Baina hori da musika, arte komunitarioaren ideia ere. Atea irekita dago eta jendeak sartzen eta pertsona bakoitzak agian. Pertsona bat egunero etortzen den eta beste pertsona bat ez nahi du dalako, ezin du dalako, orduan garrantzitsua da flexibilitatea hori izatea. Nik uste, zure galdean, beti etortzen zait ideia berea zeren uste dut finanziazioa lortzeko eta gizarteari proiektua azaltzeko nola gure gizartea beti produktu konkretuak eskatzen ditu eta produktu baliogarriak. Eta nola azaldu ezin dugu esan zein izango den produktua. Zeren, esan dugun bezala, garrantzitsuena da prozesua. Orduan, nik proiektua azten naizenean nire begirada produktuetan jartzen badut, ja galdu dut prozesua. Momentu hartan ja galdu dut prozesua. Orduan, super zaila da gizarteari eta finantzatzen duen instituzio erik azaltzea ez dakit zer izango den azken produktua. Azkenean zare sozialetan eta medioak eta gizarteak eta kapitalismoak eskatzen dugun produktuak. Eta hori super zaila, niretzat beti super zaila esaten ari da. Bai, ez da, oso zaila da azaltzea, baina bizitzea errazagoa da. Beti esaten dugu etorri eta saiatu eta gero zuk ikusiko dugu, baina prozesu hauek azaltzen dugunean zaila da beste pertsonentzat ulertzea, baina gero etortzen direnean ulertzen dute. Eta parte hartzailei begira, nola kudeatzen dituzte zailtasunak, ezberdintasunak, bakoitzak bere ideiak, bere estiloak izango ditu, nola kudeatzen da hori guztia? Ez dakit, nik ez dut zerbait magikoa gertatzen dela. Musikak badu, ezaugarri bat, ez du behar hitzak, hizkuntzak, esaldiak, musika egiteko. Orduan, nolabait gertatzen da zerbait magikoa momentu hartan musika ekarrekin egiten duenean eta ja konektatutak gaude. Normalean, tailerretan hasieran ez dugu asko hitz egiten. Zuzen joten gara musika egiten. Gero agian karreketak etortzen dira, baina ja konektatuak gaude. Eta nik uste dut hori garrantzitsua dela zen, agian desberdina gara, baina ja nolabait elkartu gara, topatu gara musika, eta ja konturatu gara zerbait lotzen duena gure izateak. Nik uste musika ezaugarri hori dauka eta super balio duen dena. Orain aipatzen duzula, esaten duzuna, sortzen ari da zuen ekimenaren inguruan komunitate bat? Baiet, esango nuke. Esango baiet.
Bai, bueno, Musikandrearen proiektuan, bueno, berak emakume batzuek iaia hiru urte egon dira hor, proiektuan, eta bueno, batzuk orain lagunak dira eta kalean agurtzen dira. Bai, eta atzo, tailerra bukatzen genuenean, pues, bi emakumeek beste tailer bat sartu ziren, eta hauek ez ziren ezagutzen proiektu baina. Orduan, ikusten hasten zara nola hori, sareak agertzen ari den. Bai, da batzuetan, foto, argazkiak bidaltzen digute, eta, agian kafe bat hartzen ari dira, edo zerbait... Zuentzako, nahikoa da ikustearekin proiektuak emaitzak ematen dituela, edo jasotzen dituzue feedbackak ere bai? Parte hartzaileen partez? Bai. Gehien jasotzen dugun da feedback, eta da politagoa ere. Bai tailerretan, baita ere, agian kalean topatzen zarenean, ala jendeak esaten duen, zein hona etortzen zaien espazio hau izatea, eta nola aldatu zaien bere autokonzepzioa, bere bizitzan egiteko moduak. Bai, eta haien iritzea beti hartzen dugu. Etorkizunean edo etorkizunetarako edo beste proiektuak egiteko. Zergatik demokratizatu behar da musika? Bueno, esan dugun arrazoiak ez du, uste dut. Nolabait, kultura eta artistiko ikarrizketa aldatzen du gizartea, aldatzen du gure pensamendu arabeak, eta denok ekarrizketa hori parte hartzea behar dugu. Bestela bakoitzak batzuk, aukera izan duenak parte hartzen dute ekarrizketa hori eta pentsamenduak eta nola konfiguratzen den gure ideiak eta gure gizartea bakarrik batzuk hartzen duen parte ekarrizketa hori. Eta garrantzitsua demokrazia batean denok parte. Orduan behar dugu, uste dut behar dugula espazio honek pizkat hori, beste irudiak, beste diskurtsoak, beste ahotsak elkarrizketa kulturalean agertzeko. Bukatzeko pare bat galdera botako izkizue, ja. Nola ikusten duzue? Proiektua hemendikan 2 urte barru, 5 urte barru, nahiko zenukete zabaldu eskaintza, nahi duzue enfokatu egiten ari zerten honetan, edo konta duzue? Bai, ideia da proiektua zabaltzeko eta beste lekuetara hartzeko, proiektu hau edo zerbait antzekoa. Eta, gure taldea ere pizka bat handitzeko, ez dakit, zer gehiago. Ekipoa profesionala gehiago eta profesionala desberdina ere, perfil desberdina izatea proiektuan. Zen, ere, konturatzen ari gara, azken astetan, jendeak eta gizarteak eskatzen du horrelako gauzak. Jende orokorra, ez? Egin genuen orain dela 2 aste tailer ireki bat, eta han agertzen zen jende pila super desberdina, hori niretzat super politia zen. Eta, 3 tailer irekiak egingo ditugu oraindik. Urrengo ostegunean, eta... Urrengo ostiralean, hogeita marran, maiatzak 8 eta aprilaren 14. Eta maiatzak 14. Osteguna, ostirala, osteguna. Hau da. Tailerrak irekiak izango ditugu, eta hori esan nahi du bakoitzak, no ez da guaikera? Edonor. Edonor etorri dezake, etor daiteke.
ez du behar musikarik egiterik, ez du behar musika tresna izateetik, bakarrik etortzea eta, bueno, disfrutatzea eta experimentatzea. Eta taller horiek plazara, espazio komunitarioetan izango dira, arratsaldeetan, informazio gehiago dira gure Instagramean edo webgunean, edo bai? Edo nor, ongi etorrea. Gobiatuta da, dena. Oso datorkit oraino esate, azkeniko galdera esateko. Zer esango zeniokete zalantzan dagoen pertsona bati? Esan agian lotxa pixka bat ematen dit, Etorri eta saiatu. Etorri eta saiatu eta deitu idatzi, galderak baditu idatzi, saiatzen gara beti erantzuten, eta... zer esan nahi duen, lehaztu zaitu, bueno. Guk hor egongo gara eta, bueno... Bai, hori, segurtasun espazio bat da. Hori nik uste dut garrantzitsua dela, zailtasun edo zalantzarekin egotean, jakiteak etortzen zara espazio seguru bateri, hemen egon gara, eta zaintzak super garrantzitsua dela guretzat. Mi esker bikote etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi zuen. Eskerrik asko. Hori, esan duguna, jendeari gonbidapen hau ematea edo bidaltzea, eta gizarteari pixkat arte komunitarioaren lehioa ireki, eta gonbidatzea bai. Puntatuta gelditzen dira tailer irekien datak eta maiatzen hamasiko agerraldiaren ere bai, nahi duenak gerturatu ere ikusteko, agian horrek ere engantxatzen du jendea. Bai. Eta, hurrengora arte ikusiko zaituztegu. Berdin, Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoan nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.